Gabon jaun Andreok, Laura Garrido Partido Popularraren bozeramalea da Euskal Autonomi Erkidegoan. Partido Popularra oso une zailak ari da pasatzen, ustelkeriak, ustezko zipristinak, ustezko zikindurak, ustezko goi-karguak harrapatu dituelako, hori kasu batzuetan eta beste kasu batzuetan sententzia tinkoak tarteko ustelkeria egon dela eta badagoela nolabait frogatuta utzi duelako. Azken 48 orduak esanguratsuak izan dira eta galdera asko dauzkagu Laura Garridori egiteko. Berari azpimarra egiteko Pilar Kaltzada, Eguzki Urteaga eta Marijo de Ogracias daude gaur gurekin eta geroxago etorriko dira Adrian Zelaia eta Joseba Barandiaran ere. Gaur gainera gure iritzi emaleen artera Bingen Zupirian deiako zuzendaria ere batuko da eta aldian bere iritzia jasoko dugu gaurtik aurrera. Asteartea da, azpimarra gehiago hasi egingo gara. Laura Garrido, Gabon eta mila esker azpimarrara etortzeagatik. Gabon eta eskerrik asko gomidatzeagatik. Pentsatzen dut egun gogorrak izango direla zuentzat ere, herritarrak oso haserre daude, ez dakit zuengana hurbiltzen diran herritarrak beraien haserrea erakustera? Bai, zeren, azkenean gu kalean gaude, gu pertsonekin gaude, eta, sentimenduaren eta jendearen haserrean ikuste duz guztiz nabaria dela, eta horrela jasotzen dugu, ez? Eta guztia oso lotsagarria da, ez? Eta alde horretatik nik ere nire haserrenago, herritar bezala, Alderdi Popularraren kide bezala, eta naskatuta, ez? Eta espero dudana da hau argitzea lehenbailen, eta justiziak bere lana egitea alden azkarren, ez? Mariano Rajoy, Espainiako gobernuaren presidenteak gaur barkamena eskatu du. Beraz, ulertu behar dugu, badaudela ustelkeria kasu horiek, sinisten duela ustelkeria kasu horietan barkamena eskatu duenerako. Zuk aipatu duzun bezala, jendearen haserrea hor dago, herritarren haserrea, gainera kontuan izanik, momentu zaila batean gauden, ez, krisi ekonomiko baten aurrean, jendeak gaizki pasatzen ari da, eta hori ulertzeko da, eta gainera horrela da, eta hori da errealitatea. Orduan nik uste dut barkamena eskatzea da egin behar dena, eta nik uste dut hori da gaur Mariano egin duenak eta egin behar zuena, eta orduan behintzat hori azpimarratzekoa da, edo behintzat hitz horiek nik uste dut soberan ez daude, baizik eta esan behar zena esan du. Eta nahikoa da barkamena eskatzearekin, Garrido Andrea? Behintzat nik uste dut gauza importantea da barkamena eskatzea. Bestalde, neurriak hartu behar dira, baina lehen hemen potere judizialaren menpean daude kasu guzti hauek, eta justiziak bere lana egin behar du, eta guk eta ni bereziki konfiantza daukat justizian. Eta, azpimarratzeko gauza positibo bat, lotsagarri kasu guzti hauetan, ez, nik azpimarratuko nuke, zuzenbide estatu baten aurrean gaudela, konfiantza eduki behar dugu, eta azkenean, behintzat kasu guzti edo dauden kasuak argitzen, ateratzen ari direla, eta espero dugu lehenbailen argitzea, eta dena jakitea, eta gertatu dena jakitea, ez, herritar bezala, eta Alderdi Popularraren kide bezala hori da espero dudana. Gaur eskatu du barkamena Mariano Rajoyk, atzo ezagutu genuen ustelkeriaren inguruko polizia operazio horik haundienetakoa, gertuko historian ezagutu dugun haundiena. Ez da berandu izan barkamena eskatzeko, ez da berandu azaldu Mariano Rajoy? Operazioa atzo izan da behintzat horrela ezagutu dugu, operazio handiena edo handienetariko bat, eta gaur bera senatuan agerraldi bat zuen, edo galdera batzuk erantzun behar zituen, eta horren arabera berak barkamena eskatu du. Gero, beharrezkoa izango litzateke ere, justizia bere lana egitea hori, baina potere judizial bere lana egitea, baina aldi berean ere neurriak hartzea, ez? Komenigarria izango litzateke gardentasunaren aldeko neurri zehatzak eta ulergarriak eta jendeak espero dituen neurriak hartzea, eta hori ezinbestekoa da,
nik uste dut konfiantza berreskuratzea sisteman, eta sisteman ere zalantzan jartzen denean nik uste dut denok arrisku bat dagoela eta denok ardura bat daukagu, eta orduan nik uste dut hori komenigarria izango litzateke, eta ematen du gaur presidenteak hori esan duela, neurriak hartuko direla. Izan ere, sistema aipatu duzu, eta egia da, jende askok esaten du ez direla kasu konkretuak oraintxe aztertuko ditugunak, baizik eta estrukturala ere badela ustelkeria Espainian. Bai, ematen du, eta errepaso bat egiten badugu boterean egon garen, edo gauden alderdi guztiak horrelako kasuak ditugula, eta horrek erreflexio batera eraman behar gaitu, ez? Baina aldi berean nik uste dut ere sistemaren edo politika guztia edo politiko guztiak ezin dira zalantzan jarri, ez? Eta duintasun edo sistemaren duintasuna zalantzan jartzea ez dela komenigarria. Ulertzekoa da jendearen haserrea eta jendea askotan sistemaren zalantza jartzea, baina gure ardura da eta politikan gaudenen ardura da hori neurriak sustatzea, lehenbailen konfiantza berreskuratzea. Gertatzen dena da, gaur ikusi dugula Angel Acebes Auzitegi Nazionalean deklaratzen eta esaten berak be kutxari buruz etzekiela ezer, eta hori oso irudi esanguratsua dela. Angel Acebes gauza asko izan da Partido Popularraren barruan eta Espainiako gobernuaren barruan, ez da edozein bigarren, hirugarren edo laugarren mailako pertsona. Angel Acebes da. Bai, hori horrela da, personak ezagunak ikusten ari gara, baina egia da, badeitu dute deklaratzera, berak deklaratu du, eta horren arabera, epailek bere erabakiak hartuko dituzte. Esaten dizut, Angel Acebes aipatuta etortzen zait pixka bat gogora Barcenas, ez da, aseran Barcenasi buruz esan zenuten, berak etzuela bekutxarik ezagutzen, etzuela zer ikusirik honekin, gero baiet, gero etzuela zer ikusirik Partido Popularrarekin, gero etzen ekitela zeintzan ere Barcenas, eta orduan, hor geratzen da nola baiteko ziur gabetasun bat, bazekien Partido Popularrak nortzen Barcenas, bazekien bekutxak zeudela, egon daiteke Mariano Rajoy bezalako pertsona bat, pertsona hauengandik hain gertu ezagutu gabe inundik eta inora bekutxarik badagoenik? Mariano Rajoy berak bereziki azalpenak eman zituen bere garaian, eta esan zuen, denbora batean berak pentsatu zuen Barcenas bere konfiantzako pertsona bat zela eta ardurak zituen konfiantza horren arabera. Gero denok jakin dugun bezala, konte korrente batzuk agertu ziren, 1.000 milioiko diruarekin, eta ematen du, lapurtu duela, ez? Eta, momentu horretan, presidenteak ere aipatu zuen, konfiantza hori, apurtuta zegoela, guzti hori ezagutu ondoren. Eta ikusi ditugu Blesa eta Rato eta... Bai, egia da. Ez dizut esango ezetz, egia da, eta horregatik nik hasi naiz elkarrizketa hau esanez, naskatuta nagoela, herritar bezala eta Alderdi Popularraren kide bezala, eta bereziki, azpimarratuko nuke ere, Euskadiko Alderdi Popularraren kide bezala, ez? Gaur oso gogorra zen Alderdi Popularraren egoitzan egotea, eta, jendearen jarrerak ikustea, ez? Eren hemen jende asko oso gaizki pasa du, ez? Eta jende asko egonda eta dago hainbat herritan egoera berezietan, ez? Eta jendea oso haserrea dago, eta Alderdi Popularraren barruan ere, eta Euskadiko Alderdi Popularraren barruan ere. Euskadiko Alderdi Popularra aipatu didazu, Ruz epaileak Acebes auzipetu zuen egunean bertan esan zuen, Bizkaiko Partido Popularraren egoitza, ezaguna etzen, nolabait esateko, diru batekin ordaindua izan zela. Harrapatzen ditu Maior Oreja, Iturgaitz eta Maria San Gilen garaiak. Zu denbora horretan guztian aktibo egon zinen politikan, zuketen duen sekula inoiz susmatu alakorik, oraindik ere baieztatu ez den alakorik. Bai, nik uste dut hor Prudentzia Osarekin hitz egin behar dugu. Hemen, Arantza Quirogak, gure presidentak aurreko astean azalpenak eman zituen, eta nik uste dut argia izan zela, eta esan zuen guk izan dugun edo jakin dugun informazio guztia
epailera bidali dugu, eta zer momentu honetan ez daukagu informaziorik gehiago. Informazio horiek berririk ezagutzen badugu, epailen aurren ipiniko genuke, eta berak bere hitzetan esan zuen, zerbait arraroa ikusi izan balu, fiskaltzara joango ziteken, edo joan izan joango zela, ez? Gure kontu korrenteak ere auditatuak izan dira, eta ez dugu ezer arrarorik ikusi, eta horren arabera bere momentuan azalpenak eman genituen, momentu honetan azalpenak eman ditugu, eta nik uste dut komenigarria da azalpenak ematea, gardentasunaren aldeko apostua egitea, eta behintzat Euskal Alderdi Popularrera hori da egin duena eta egingo duena. Zuk pentsatzen duzu, aipatu dizkizudan pertsona horiek ezer jakin gabe ordaindu ahal izan zitekela Bizkaiko egoitza hori Ruz epaileak dioen moduan? Nik uste dut hemen guk ikusi duguna da Alderdi Popularraren egoitzaren ordainketaren paguak hortze daudela, transferentzia baten bidez, eta hori da ikusten dena, eta ez dugu ezer arrarorik ikusi, orduan alde horretatik zalantzarik ez daukagu. Gero, ikusiko dugu zerbait gehiago agertzen bada, baina printzipioz guk informaziorik gehiago ez dauka, eta gainera esan dizudana, gure kuente korrenteak guztiak auditatuak izan dira, eta gure kontabilitatea auditatua izan da, eta ez da izar ikusi, ez. Baina zuk jarriko zenduke eskua zutan Maier Oreja edo Iturgaitz edo Mario San Gimen? Honetan zaila ezakit hori nik eskua jartzea, egiten diazun galdera, oso ez da erraza, ez? Erantzuteko, baina nik konfiantza daiek behintzat esan beharko dituzte bere azalpenak edo bere kontuan dago, ez? Azalpenak ematean, baina nik uste dut hemen konfiantza eduki behar dugu justizian eta justiziarekin kolaboratu guztiak, eta nik uste dut haiek prest daude ere justiziarekin kolaboratzeko. Egongo direla, zerbait argitu nahi behar badute. Datorren ostegunean etzi aurkeztuko duzue Eusko Legebiltzarrean gizarte laguntzen aurkako iruzurra ekiditeko egungo sistema aldatzeko mozioa. Joan astean egontzan gora beraren bat hor, aurkeztu behar omen zenuten, gero atzera egin omen zenuten, planto bat edo aurre ikusi zenutelako, alakorik izan zen, edo Arantxa Quirogaak esplikatu duen bezala, logika parlamentarioaren araberako erabaki bat izan zen. Giroa egia zen ezela ona, baina guzti horri kontuan izani edukita, guk erabaki bat hartu genuen, eta debateak eta legez besteko proposamenak eta proposamen desberdinak batzuetan atzeratzen dira, orduan, kasu honetan, erabaki genuen proposamen hau beste momentu batean eztabaidatzea, baina Alderdi Popularrak Euskadiko babes sistemarekin egin duena da errealitate bat mai gainean ipini, gure sistema sistema berezi bat daukagu, eta justua izan behar da, solidarioa izan behar da, baina bermatu da behar dugu hori izatea, eta kontuan izanik eramaten dituen errekurtso ekonomikoak, gaude hitz egiten urtean zehar, 435 milioi euro eramaten ditu, eta nik uste dut bermatu behar da sistema justua eta solidarioa izatea. Eta gainera, sistema aurreratuena da, Espainian zehar, Europan zehar, hori horrela da, eta horretzagatik bermatu behar dugu bereziki solidarioa eta justua izatea. Eta sistema gabeziak ditu, utzuneak ditu, hori argi dago, hemen adibide batzuk daude, Eusko Jaurlaritzak emandako datuen arabera, esan dezakezgu lanbidek bere funtzioak ez dituela betetzen, adibidez bitarketaritzaren zifrari begiratzen badiogu 2,2%koa da. Eta gero nik uste dut aukera bat eman behar diegu sisteman sartzen diren pertsonei ateratzeko, eta momentu honetan hor lanbidek utzuneak ditu, eta hor neurriak hartu beharko dira, gero abusoak daude, eta hori ezin da ukatu, ez? Hemen ordaindu ez
zen behar diru kopurua ezagutu genuela erantzun batean, Eusko Jaurlaritzak emandako erantzun batean, 59 milioikoa zela, orain dela aste bat ezagutu genuen zifra hori handiago zela, 77koa, nik uste dut hori ere argitzen duela, edo hori agerian uzten duela, sistemak hutsuneak dituela. Orduan ez dugu ulertzen zergatik momentu honetan Eusko Jaurlaritzak kasu honetan eta gauza guzti hauek ikusita beste aldera begiratzen du, ez? Eusko Jaurlaritzak edozein kasutan oposizio guztiak egotzi zizuen insolidarioa eta arduragabea zela zuen jarrera, eta herritarrek gainera diote, iruzur handiarekin gertatzen ari denarekin ausardia handi xamarrekoa dela zuen jarrera. Bueno, nik uste dut hemen realitatea hortze dago eta sistema ez du ondo funtzionatzen, hutsuneak ditu, eta hori horrela da, eta insolidarioak ez, nik uste dut legitimatzea sistema da, sistema ondo funtzionatzea, eta ikusten badugu sistema ez duela funtzionatzen, eta hori salatzea, eta hori mahai gainean jartzea, nik uste dut hori ardura jarrera batela, eta hori nik uste dut kontuan eduki behar dela, ez? Oinarrizko errentarekin izan den eztabaida horretan, gero zenbakiak atera dira, eta Euskal Autonomia Erkidegoari begiratuta, bikoitza edo litzateke seguridade sozialari ordaintzen dioten etorkinen kopurua oinarrizko errenta hori jasotzen dutenekiko. Ez dizutu... Bikoitza dela seguridade sozialari ordaintzen dioten etorkinena, askotan etorkinei begiratu izan zaielako, ez asko jasotzen dutela, ez dutela jasotzen. Bikoitza da seguridade sozialari ordaintzen diotenak errenta hori jasotzen dutenen aldean. Nik uste dut hemen datuen arabera eta zifren arabera argi dago nortzuk daude sistemaren barruan, pertsona batzuk sistemaren barruan daude eta baldintzak ikusten baditugu ezin dira sistema barruan egon, baina gero aldi berean ere beste pertsona batzuk sistemaren kanpoan geratzen dira. Adibidez, patrimonioari begiratuz, etxe bizitza bat edukitzen baduzu eta beste zerbait badaukazu edukitzen baduzu herrian, sistematik kanpo geratzen zara. Horrezagatik nik esan aipatu dizut, sistemaren barruan egon behar direnak, momentu honetan jende asko egoten da sistemaren kanpoan eta barruan egon behar zen, eta aldi berean gertatzen da jende, zakita asko, baina jende kopuru bat barruan dago, eta barruan ez zen egon behar, eta gero irregulartasunaren datuak ere ezagutu ditugu. Ezke, 3.000 pertsona baino gehiago daude sistemaren barruan, eta irregular pertsona horiek lan egiteko aukerarik ez daukate, orduan esatea sistema lana bermatzen duela edo irtenbide hori bermatzen duela, da ere, eman dizut lehen zifrarekin, bitartekariaren zifra horrekin, hori helburu hori ez da betetzen. Ostegunean aztertuko duzue kontua. Ostegunean ikusiko dugu, bai. Laura Garrido, Ipar Euskal Herriko alderdi politikoek hasi eskuinetik eta ezkerrera abertzale akordio bat sinatu zuten joan den ostiralean bakibidean urratsak emateko. Eta gauza batzuk esanguratsuak iruditzen zaizkit, batetik oso abaniko zabalak guztiak lortu duelako adostasuna hori sinatzeko, baina gainera Frantziako gobernuari eskatzen diotelako etarekin elkarrizketa, gero presoen inguruan giza eskubideak bermatzea, eta beste zenbait neurri ongi ezagutzen duzu sinatutakoa. Ze balorazio edo ze hausnarketa sortzen dizu? Bai, akordio bat izan daiteke, baina nik uste dut hemen gauzak ezin ditugu lana ahaztu, ez? Eta, pausuak oraindik edo eman behar zituen pausu guztiak, eta talde terrorista bezala ez ditu eman, eta komenigarria izango litzateke eskaerak zuzendu behar geniona dugun lekura, ez? Eta kasu honetan, zoritzarrez, etak talde terrorista bezala ez da disolbatu. Gero esatea gobernu batek zerbait egin behar duela, esan daiteke, baina nik uste dut komenigarria izango litzateke
eskaerak egitera momentu honetan oraindik lanak ez dutenak egin, ez dutenei egin. Beraz, alderdi horien jarrera ze iruditzen zaizu? UMP edo Partido Sozialistak edo... Jarrera bata, bai, kontuan hartzekoa, hortze dago jarrera hori, baina komenigarria izango litzateke gauzak ez nahastea eta dena nahastea, eta ematen du batzuetan hemen dena nahasten dela, ez? Eusko Legebiltzarrean, bakearen lantaldean, zer, Laura Garrido? Bakeari buruzko ponentzia, elkarbizitzari eta bakeari buruzko ponentzia geldirik dago, eta geldirik dago talde bat ponentzia horretan ez duelako sartu nahi, ez? Aurreko legealdian akordio batera heldu ginen, minimo edo zoru lur etiko edo minimo zoru etikoaren inguruan, aleginak egin genituen askok akordio horretara heltzeko. Legealdi honen hasieran akordio hori berritu izan zen, baina hori ematen du ez duela balio EH Bildurentzat, eta nik uste dut... Eusko Jaurlaritza edozein kasutan berriki Erkorekari entzun diogu, eta EH Bilduk eta lehendakariak izandako bileraren ostean ere bai, badirudi, zoru etikoaren berdefinizioa egiteko prest dagola Euskal Herria Bildu, baina Eusko Jaurlaritza ere, berdefinizio hori ikusteko prest. Izango litzateke zergatik akordio hori mugitu behar dugu. Horreko legealdian adostu genuen akordioa, legealdi honen hasieran balio izan duen akordioa, zergatik orain berritu. Alderdi baten edo momentu honetan legebiltzarrean dagoen alderdi bat eskaerak eskertzeko, edo eskaerak eskertzeko, nik uste dut hemen denok argi eduki behar dugu, pausuak haiek eman behar dituzte, denok gaude, geunden lekuan, legealdi honetan gaude leku berdinean, eta batzuk ez dute akordietara heldu nahi, ez? Eta nik uste dut haiek azaldu beharko dute, zergatik ez dute nahi akordio hori, ez? Herriaren ordezkariak zerrete eta dago lantalde hori geldi, eta herri honek agian bakea nahi du, eta elkarbizitza nahi du, eta ari da eraikitzen agian herriz herri, eta denok bakea nahi dugu. Legebiltzarrean geldi ikusten da. Denok bakea nahi dugu, baina segure aski gehiago egin behar dute, edo lana egin behar dute, oraindik lana ez dutenak egin, ez? Ez dutenek egin. Kataluniara joango gara une batez, beste fronte bat dauka hor Zabalik Espainiako gobernuak, azaroaren 9 kontsulta ez egiteko bideak aztertzen ari da. Zer da debekatu dezakeena? Debekatu, nek ez dut... Ez egiteko aztertzen ari da. Esan nahi du zer debekatu dezakena, hau da, dagoen debekatu daiteken zerbait gauzak planteatu dira. Demokrazia batean eta bereziki gobernuek legearen arabera jokatu behar dute. Eta hemen bakoitzak bere proposamenak defenda ditzake, bere legitimitatearekin, baina argi dago masek legalitate hori ez duela errespetatu. Eta gainera, nik uste dut, berak basekien, legaltatariaren kanpo. Seguru zaudete, hau ez da asera batean pentsatutako galdeketa, horren osteko zerbait da. Seguru zaudezu masek ez duela legalitatea errespetatu prozesu berri hau martxan jartzerakoan? Auzitegi konstituzionalak suspendutu... Ez ditut esaten prozesuaren lehenengo zatia, Auzitegi konstituzionalak suspenditu zuena ez, hortik aurrerakoa. Hau da, egingo den galdaketa ez da konsulta. Simulakro esaten duzu, egingo duen simulakroa. Nik ez dut ezer esaten. Baina, bermeak ez ditu hori egiteko eta legearen barruan ez dago. Ematen du, Espainiako gobernuak txosten bat eskatu duela eta horren arabera jokatuko du. Seguro zaudet ez dagoela legearen barruan. Baina, orain arte, egin duen guztia ez da legearen barruan egon. Horregatik Auzitegi konstituzionalak suspensioa egin zuen legearen konsulta eta konsulta dekretuaren deialdiarako dekretuare suspendutu zuen, ez? Kasu honetan, ikusiko ditugu zer egiten dituen txostenak, baina nik uste dut bera joan da leku batera, bera bazekien guzti hau zinezkoa zen egitea, eta frustrazio bat ere ekarriko du gizartean,
Eta gainera nik uste dut eguneroko gauzetan arduratu behar dela, gobernatu behar duela, ez? Eta horrelakoa ez dugu ikusten, horrelakorik ez dugu ikusten. Egozten diozu frustrazioa Masi. Espainiako gobernuak ez ditu frustratu katalan batzuk? Masek presidente bezala saldu du, edo beraren diskurtza izan zen, bere diskurtsoaren barruan matiz asko egon dira, zeren berak ere esaten zuen guztia legitimitate bat eduki behar zuela, hainbat gauza esan ditu, gero aurrera jarraituko zuela, gero auzitegi konstituzionalaren ebazpena ezagutu ondoren beste irtenbideen bilatu nahi izan du, baina azkenean bera bazekien bide hau ez zuela irtenbiderik, bera bazekien, eta horrezagatik esaten dizu, berak horrelako gauzak saltzen duenean gizarteari eta segurazki frustrazio bat ekarriko du. Ze irtenbide dauka orain honek? Zubiak berrantolatzea, ez? Eta berak hartu dituen erabakiak guztiz unilateralak izan dira, eta konbinagarria izango litzateke, zeren Espainiako gobernuak prest dago hitz egiteko zubi horiek berrantolatzea, eta momentu horretan nik uste dute Espainiako gobernuak prest egongo litzateke eztabaidatzeko edo gauzak mahai gainean ipintzeko behar den moduan. Rajoy ez da berandu iritsi? Nik uste dute gobernu batek eta hemen presidente batek egin behar duena da legearen barruan jokatu, ez? Eta, nire ustez, Espainiako presidenteak legearen barruan jokatzen ari da. Gaur aurkeztu ditu Eusko Jaurlaritzak datorren urterako aurrekontuak, arratsaldeko 4:00 izan da, ohikoa ez da ordu batean, hain zuzen ere Urkullu lehendakaria eta Arantxa Tapia sailburua Mexikon daudelako, orduak bat egiteko, aurten baino 423 milioi gehiago izango ditu aurrekontu horrek, zuekin bilduko da, alderdi guztiekin bilduko delako, lehenengo kolpe batean, zein da zure balorazioa? Aztertu behar ditugu, baina nik uste dut aukera nabaria daukagu Euskadiko ekonomiaren hazkundea sendotzeko, ez? Eta nik uste dut komenigarria izango litzateke akordio zabalak bilatzea, dauzkagun erronkei aurre egiteko eta bereziki hazkunde ekonomikoa hori sendotzeko. Alderdi Popularrak gure lehentasunak ditugu eta mahai gainean ipiniko ditugu. Ikusiko dugu ere hor hazkunde hori aurrekontuetan 4,1eko gehikuntza hori nora joan den, ez? Nik uste dut hori ere aztertu behar dugu, baina momentu honetan interes partidistak alboan utzi behar dira, ez? Eta nik uste dut guztion interesak eta herritarren interes orokorrak begiratu behar direla, eta horrezagatik esaten nuen akordio zabalak eta sendoak konbenigarriak direla egoera honi aurre egiteko. Joango bera datozen egunetan eta orduetan ikusten zer geratzen den. Laura Garrido, mil esker gaur hemen izateagatik. Izango dugu ikasturte honetan berriz ere elkarrekin egiteko aukera. Gabon eta esan bezala mil esker. Eskerrik asko. Gabon, hemengo aldean zaudeten Pilar Kaltzada, ongi etorri, Aguzki Urteaga Gabon eta ongi etorri, eta Marijo de Gracias, Gabon eta ongi etorri zuri ere. Entzun dezue Laura Garrido gaur puri-purian dauden hainbat gairen inguruan esandakoak, azpimarra bat eginez abiatuko gara, Pilar? Bai, gai desente, gai nagusiaren inguruan ulergarria, eta oso ulergarria maila pertsonalean eta azaldu nahi izan dituen sentimenduak edo zein kasutan ez dut uste hori denik galderaren erantzuna edo herritar modura espero dezakegun galderaren erantzuna. Bistan denez, ustelkeri kasuek kolpe handia eman diote alderdiaren sinesgarritasunari eta alderdiak etxeko lanak inbako ditu horretatik jasotzeko gizartearen aurrean edo zein kasutan galderak beste batzuk dira. Galderak dira modu sistematikoz gertatu den guztia, galderak diren justiziak bere lana egin eta gero edo bere lana egiten duen bitartean hori
deskontututzat eman beharra dago non dauden ardura politikoak, eta ardura politikoak nori dagozkion. Bistan da, nire ustez azkenengo kolpea eta gero oso nabarmena dela auzi pertsonaletatik harago doala kontua, ez dela pertsona batzuen, desbideratu diren pertsona batzuen jokabidea, edo atzo bertan Rajoyk esan zuen bezala esas pocas cosas que están ocurriendo, bistan da pocas cosas baino zerbait gehiago dela eta horrek erantzun politiko bat behar duela, nik horren arrastorik ez dut somatu eta horrek kasu honetan falta den esaldi horri jartzen diot nik azpimarra. Eguzki. Bain, deigarri egin zaidana da, zer nolako joera eduki dezaken autonomia erkidegoko PPek, bazken binean biktima, bere burua biktimatzat jotzea, alegia bere alderdiaren baitan suertatu diren hainbat kasu izan dira, eta orduan bere egiteko ordez gertatu dena, alderdiko kide gisa, azken binean konsideratzen da horiek biktimak direla gertatzen denaren inguruan, inungo zerikusirik edukiko ez balute bezala, ez? Lehen komentatu den bezala, badago ere instrukzio judizialaren baitan, Bizkaiako PPren egoitzaren diruztatzearen inguruan, hor agertu dira datu batzuk, zerinen arabera, gobernu, edo PP, Madrileko PPtik, 800.000 euro transferitu ziren azken finean Bizkaiako egoitza finantzatu izateko, eta Iturgaitzak berak elkarrizketa batean esan zuen azken finean, horiek garai hartan etzaukatela inungo sosik, inungo dirurik, eta orduan nahita nahi ez, Genovatik etorri behar zela diru kopuru hori, ez? Kontua da, nundi datorren, dirudinez, agian izan daiteke, Bartzenas kasutik eta finantzamentu irregular batetik datorren diru kopurua, orduan iruditzen zait, olako elementuak mai gainean egonda, askoz ere zuhurtzia gehiagorekin jardun beharko luketela, eta ez horrelako biktimismoarekin jokatu, ez? Beste elementu bat oso deigarri egin zaidana, eta ez da berrikuntza bat, eta da justiziarengan daukaten konfidantza. Alegia, PPek, eta baita maila txikiago batean, baina maiz alderdi sozialistak beti erakusten du justiziarekiko konfidantza. Olako diskurtsoa ez dut entzuten alderdi abertzaleetan. Eta ez da kasualitatea, azkenean nahiko da ikustea zein diren, hartzen diren ebazpenak, Gürtel kasuan zein izan da kondenatua izan den bakarra. Edota hor ikusi beharko da ere Bartzenas kasuan norra ateratzen den kondenatuta. Alegia, ikusten direnek azken 30 urteetan tribunal ezberdinak hartu dituzten ebazpenak, ez dut hitz egin nahi tribunal konstituzionalataz, horrek erakusten du sesgo oso garrantzitsua dagola, eta alderdi popularrak erakusten duelari konfidantza daukala sistema judizialean, nahiko susmagarri egiten zait, zeren dirudi inpartzialitatea bera ez dagoela beti bermatua. Beste puntu bat oso importantea, eta azken hilabeteetan zentralidade mediatiko bat lortu duena da, oinarrizko rentaren inguruko tematzea, ez? Zirudien uda hontan zela Gasteizeko alkatearen okurrentzia bat, pixka bat giro politikoa berotzeko asmoarekin, baina behin eta berriro lehenengo Gasteizeko alkateak adierazpen horiek egin zituen, ondoren De Andresek ere berritsi egin zituen, ondoren Quirogak esan zuen Euskal Autonomia Erkidegoko PPren posizioa zela, eta horrek agerian uzten du azken finean zer nolako borontatea dagoen PPren baitan, gai hori instrumentalizatzeko, manipulatzeko maila handi batean, zeren datu estadistikoak ez diote hori, ez etorkinen erabilera edo jasopenari dagokionez, ez eta datu ezberdinak, ikuspegik erakusten dituenak, baita Eustatek erakusten dituenak, ez datoz bat PPek daukan diskursoarekin, minala eta guztiz ere, badago saiakera bat instrumentalizatzeko gai hori, eta zentralidade mediatiko bat lortzeko, are eta gehiago momentu batean non hemengo alderdi popularra pixkat gainbehera egoera batean dagoen, eta ikusten da alderdi popularri asko kostatzen zaiola birkokatzea testuinguru berri honetan. Behin eta berriro, Laura Garridok esan du, horiek aldez aurretik posizioa zeukatela eta hori montentzeko asmoa batera. Kontua da gauzak asko aldatu direla 3 urte hauetan. Eta ikusten da alderdi abertzaleak gorantza doazela eta konstituzionalistak behera. Eta iruditzen zait, dimentsio hori ez dutela integratu eta onartu nahi, zeren horrek suposatu behar du bereien posizionamentua, diskurtsoa eta estrategia birplanteatu behar dutela. Marijo? Iruditzen zait, askotan egiten duen bezala lekzio ondo ikasia ekarri duela kasu honetan Laurak ere, normalean mezua zabaltzen du bozeramaile batek, PPko bozeramaile batek eta danak atzatik joaten dira, eta atzo
Madrilgo PPko presidenteak egin zituen adierazpen bertsuak egin ditu Laurak ere, mina eta nola esan duen nazkatua dagoela, haserre dagoela, baina gero neurriak hartu behar direla, behin eta berriz esan du, baina ez du abitzera eman zer nolako neurriak proposatu beharko litzateken era honetako ustelkeria kauzuak gerta ez daitezen, eta are gutxiago gaina justizian konfiantza bai, baina berak bere alderdikidegantik eskua sudan ez duela jarriko. Bai ez datu ez du, baina ia hor geratu da ez, galdera zaila egin omen diozu, hori editzera eman du ez. Eta ezakitu bizizet hori, justu horretan tematu dela, esan duzuen bezala ez, beste gauza batzuk alde batera utzi, eta nirekin ez doa kontua, eta beste batzuena da arazoa. Gauza, Rajoik abiatu zuen diskursotik ez da gauzatxoietatik hasita, niri pixka bat gogoratu arazizidan prestitxeko aditxo haiek, beraiek. Handik abiatuta gaurko barkamenera, nik berari galetu diotena ez, urrengo aldera da, pixka bat gordinan esan da, eta zer. Eta zer barkamena eskatzearekin, eta galetzen dizuet, eta zer egin behar duk Espainiako gobernuak eta Partido Popularrak egoera honetan. Kontua da nik ezakit norden gaur senatuan beste agerraldi bat zuelako barkatu esan duen pertsona hori. Ez dakit ustelkeri kasuez josita dagoen alderdi bateko presidentea den, ez dakit ustelkeri hori modu sistematizatu batez urteetan eta urteetan gutxienez nahikoa hurbiletik ikusi duen persona baten barkamen eskia den, ez dakit horrelako kasuak bere agintepean dauden gainerako botereek behar bezala aztertu ez dutelarik barkamen eskatzen duen presidente baten, ez dakit. Bigarren galdera da, Rajoy jaunak zergaitik eskatu den barkamena. Ume txikiek egiten duten bezala ez, zaten duzunean, haizu barkatu, baina barkatu zergaitik galdetzen dira. Eta askotan ez dute jakiten zergaitik eskatzen duten barkamena, zeren iruipena daukat, barkamena eskatu duela honek sortu duen deserosotasunaren gatik. Eta nik uste dut deserosotasuna, lotxa eta nazka guztiaz aparte hemen erantzukizun oso serioak daudela. Horregatik galetu diot nik, barkamena eskatzeak suposatzen ote duen gertatutakoaren asunzioa, asumitzen ez baldin bada gertatutako guztia. Esaten baldin bada, ez dakigula eta aurrena utzi egin behar dugu dakigunean justiziak alako eskusoinua bezalako teknika bat duela, ez da? Behar denean asko zabaldu iten du eta denbora ikeragarri luzatzen da, eta ustez horrela desegin egiten dela pixkat ardura, ez da? Eta nik ez dut ikusi erantzunik, Rajoyri ez diot ikusi erantzunik, atzo entzunion esan ez, gauzatxo batzuk gertatzen ari direla, eta gauza horiek eluketela sistema bera uzitan jartzera eraman beharko, eta Laurak ere errepikatu du hori. Eta nik uste dut, ardura zabaltzen denean, ardurak difuminatzeko taktika bat ere badela, maila retorikoan, eta horretan jokatzen ari dela Alderdi Popularra. Eskatzen duenean, aitor dezagun sistema politikoa ez dela berez korruptua, izan daiteke eztabaidarako gaia, baina kasu honetan ez gara hitz egiten ari sistema politikoaz, baizik eta bere alderdiaren barruan nabarmen gertatu diren gehiegikeriez. Zuan, nik uste dut hor, badela iesbide retoriko bat edo dialektiko bat, baina mamian ez direla orain arte sartu, eta barkamen eske horrekin gainera oso bide kontrara etordakioken bide bat ireki duela. Bai, eguzken? Nik esango nuke, kaso guztien atzean badagola maiz prozedura antzeko bat eta jatorri amankomun bat. Alegia, kasu guztietan ikusten da hautetsi batzuk instituzioen ardura daukatenak, momentu determinatu batean kontratu publikoak ematearen truke komisioak jasotzen dituzte, 102, 103, 105 izan daitekena, eta horrek maila handi batean balio du alderdi politikoen barne funtzionamentua eta kanpaina elektoralak finantzatzeko, eta kasu batzuetan, hautetsi horiek dirua poltsikoan jarri alizateko. Orduan, horrek planteatzen duen kontua da, alderdi politikoaren eta demokraziaren finantzamentuaren kontua. Zeren kasua daude Alderdi Popularrean, baina izan dira ere Pujol kasua ikusiko da zertan gehatzen den, egon zen Filesa kasua Alderdi Sozialistaren kasuan, eta ez da Espainiaren berezitasuna ere, Frantziak ere 80. hamarkadan ezagutu zituen antzeko korrupzio kasuak eta alderdi ezberdinak ikutzen zituenak, ez? Eta Frantzian bi erreforma nagusi hartu ziren. Bata zen alderdi politikoen finantzamentu publikoarena. Alegia, erabaki zen
alderdiek finantzamentu publiko gehiago jasoko zutela, baina horren kontrapartida zen kontrol publikoa asko zera handiagoa zela. Jakiteko azken binean, bai alderdiak barne funtzionamentua nola diruztatzen zuten, eta baita kanpaina elektoralak nola diruztatu egiten zituzten. Eta bigarrena zen hautetxien estatusa. Alegian, hautetxiei ze figura errekonozitzen zitzaien eta zer nolako soldata ematen zitzaien. Konparatzen badadiez Frantziako diputatu batek eta Espainiako diputatu batek zenbat kobratzen duen, Espainian oro da 2.700 euro inguru. Frantzian da 6.000 eurotik gora. Alegia, konsideratzen da diputatuak eta hautetxiak ondo ordaintzen badira, eta alderdi politikoak jasotzen badute dirutza publikoa, horiek direla bektorerik edo garantiaik handiena, ez ditzaten beste finantzamentu iturri batzuk bilatu. Eta hemen ari gara nahi egiten krisiaren ondorioz eta elite politikoak erabat sinesgarritasuna galdu dutelako da hautetxien soldata jetxi eta alderdi politikoek korratzen duten dirua berein kanpainak eta berein ibilmoldea finantzatzeko gutxitu. Nire beldurra da, ea horrek ez duen arazoa kaltetuko konpontzeko ordez. Nik zalantzak digan ituzke, bat dituzun neurri horietaz, eta Frantzian funtzionatu baldin badu, ni postuko nintzateke. Dosik antzutan ez dut uste, ikusten ari garenaren jatorrian dagoenik gaizki ordaindutako hautetsi baten bizitza aurrera ateratzeko ezintasuna. Ez dut uste, ikusten ari garen honetan, ez dut uste. Oso iruzur desberdinak dira, eta jake kontua behin eta berriro mahai gainera ekartzen ari den Alderdi Popularra esango nuke, egotekotan ere, oinarrizko errentan egon daitezken iruzurtxo horiek behar badutela, aipatu duzun behar horrengandik hurbilago leudekela, ikusten Alderdi Popular, kasu honetan Alderdi Popularraren baitan ikusten ari garen iruzurrak baino gehiago. Nik uste dut hemen badagoela interesak norberaren konbenentziarako erabiltzeko sistema bat, montatuta egon dena, zenbait tokitan, eta aztertu daiteke zergaitik, zer duten amankomunean ustelkeriaren abi oso emankorrak izan diren lekuak, ze leku konkretu batzuk dire, eta erakunde konkretu batzuk dire, nik ez dut uste, pertsonalki aberastea bakarrik izan denik ikusten ari garenaren bektore nagusia. Aldez aurretik montatutako trama ikaragarria zantzu guztia euska, ez? Esan edut, ez da lehen hasiera baten esan zen, orain dela urte batzuk izandako iruzur kasuak zirela, baina orain igandekoa, esan edut, oraindik ere indarrean egon den trama bat da, orain dela 2 urtera arte Granados hor egon dena, eta, bueno, en fin, esan edut, azkenean ohitura batzu daude, zu horrepini, hau egidazu, kobratuko duzu, eta behin eta berriro, errepikatzen da, funtzionatzen du, denek etaratzen dute etekina, eta gero gainera, goian dagoenak edo agintean egon dagoelako, jakin behar du danaren gainean egon behar da, eta inorek ez daki ezer. Ez du jakin ez Rajoyk, ez du jakin ez Madrileko PPko presidentak, ez dakit. Iruditzen zait nahiko ezkutuan egiten da, bistakoa da, itzelesko tratuak egiten dituztela, baina, bueno, badirudi utzi egiten zaiela, egin dezaten, bestela ez da normala, olako iruzur handiak izatea, ez? Zen, hor badude bi esplikazio mota, ez? Kasu hiena aurrean, indignazioa sortzen dute, jendeak esaten dute denak ustela direla, eta bar. Orduan, lehen interpretazioa da kulturala eta historikoa, ez? Alegia, Europako hegoaldeko herriak, Italia dela, Grezia dela, Espainia dela, izango lirateke, kudeaketa publikoan rigore falta eukiko luketenak, zorroztasun falta, maiz, beltz sektore potente bat eukiko luketena, eta mafiarekin eta iruzurrarekin lotura eukiko luketena, ia kulturalki eta historikoki. Hori da interpretazio bat, ez? Eta maiz komunikabideetan entzuten ez hemen bakarrik, baizik eta Alemaniako prentsa irakurtzen bada edo Inglaterrakoa olako diskursoak entzuten dira, ez? Beste kontu bat izan daiteke, eta horrek ez du esan nahi ez dela egia maila batean, baina horrez gain badaude beste elementu batzuk estrukturalak direnak eta lotuak daudenak bizi publikoaren eta alderdi politikoen finantzamentuari. Zeren, antzeko kasuak egon dira Frantzian. Jupperen kasuan ere RPR kondenatua izan zen, alderdi sozialista ere kondenatua izan zen. Gaur egun ere Sarkozyk dauzka hainbat afera, eta hoietariko erdia baino gehiago lotuta daude UNPren finantzamentuari eta bere 2007ko eta 2012ko kanpainen finantzamentuari. Horrek esan nahi du, azken finean arazo estrukturala dela eta azken finean bizi publikoak
eta alderdi politikoen funtzionamentua gerozta garestiagoa da, kanpaina elektorala gerozta garestiagoa dira, eta kontua da, diru hori nundik ateratzen. Orduan, edo aurre egiten zaio horri eta identifikatzen dira arazoak, diagnostiko argi bat eginez, betiko kondena eta hortik edota jarraituko dugu, gaur, bihar, etzi, kasuak errepikatuko dira behin, bitan, hirutan, eta inungo soluzio eta atera biderik, zen lehen komentatzen duzuna, eta orain zein beharko litzateke, eta Laura Garrido berak esan du, bai, eske neurriak hartu beharko lirateke, transparentzia gehiago emateko, baina hori ez da nahiko izango. Hor behar dira neurri askoz ere funtsezkoagoak berdefinitzeko azken finean demokraziaren funtzionamentua eta diruztatzea. Zer, azken finean diru kontua daude atzean. Bai, nik ezagit ondo esplikatu dudan azaldu nahi nuena, ez dut esan nahi, horrelako neurriak hartu behar ez direnik. Baina, esan duzun bezala, identifikatu egin behar dira arazoak. Baina, identifikatu behar dira arazo guztiak. Maila batean, iruipena daukat askotan aipatzen direla, arazo orokor horiek, horiek ere soluzio bide bat behar dutela, baina gaur maigainean duguna oso kasu konkretuak dira. Horregatik hain zuzen ere, Laura Garridok aipatu duenean, eta atzo Rajoyk ere aipatu zuenean, sistema berak, hauek salbuespenak dira nolabait, ardi beltzak dira, bai. Zain dezagun hartalde osoa, jarditzagun hartaldeak ere bizi eroso eta behar bezala besteon aurrean erantzukizunez bere lana egin alizateko behar dituen baliabideak. Baino baita ere, azter dezagun zer gertatu den ardi beltz modura konsideratu ditugun horiek edo izendatu ditugun horiek. Irupena daukat, hain dela handia azaldu edo konpondu behar den afera nun tentazioa izan daitekela esateko, iritsi zen momentu bat nun denok gauza bera egin genuen. Nik uste hemen erantzukizun pertsonal oso sendoak daudela. Pertsonalak eta erakundearenak. Kasu honetan alderdi politiko zehatzonenak. Eta entzuten ari nahi zen diskursoa neurri batean keskatu egin zentzu horretan. Berriro ere agertuko da haundiegia den afera horrei begiratuko diogu eta berriro ies egingo diguten ikusten ari garen kasuak. Ikusten ari gara gaur ez dakit osongi datua zehatza den ala ez, baina ustelkeriaren inpaktu ekonomikoa Espainiako ekonomian urtean bi bankiaren parekoa dela. Bankia zehazki ere ez dakigu zenbat kostatu den, baina... Eskura utzi didezu hola egiteko. Gabon esateko Joseba Barandiaran eta Adrian Zelaieri eta galdetzeko hain zuzen ere, ustelkeriak baduela eraginik nabarmenik ekonomian, noski. Bai, jakina, baina, ustelkeri inbota asko da, esan. Asko hitz egiten da, ez dakit, txikikerietan, dispersatzen den ustelkeriaz, baina badauz, ustelkeri handienak edo larrienak beste motakoak direla, eta politika publikoak baltitzatzen dituztenak, ez da? Nahi badozu, aipatzen danean, klase politika eta sektore finanzioaren arteko loturak. Edo zein punturaino Europa eta Estatu Batuen politika publikoak dagoz lotuta interes orokorrarekin edo interes sektorialekin. Hori da, goi mailako ustelkeria eta larriena. Eta ez da bakarrik herrialde batzuetan kokatukuta, baizik eta gorogar mendebalde osoan gertatutakoa. Baina, bueno. Joseba. Bai, garapen indize orokorrak begiratzen dituztenak ez bakarrik barne produktu gordina baizik, eta beste zenbait aldagai ere begiratzen direnean, justiziaren edo erakundeen kalitatea, segurtasuna, hainbat alor daude horrez, eta guztiek ere eragiten dute ez bakarrik ekonomian pentsatu dugun bezala barne produktu gordinan, baizik eta oro har gizarte ongizatean, ez? Eta hori da azken finean ekonomiaren helburua. Saioaren hasieran esan dizuet gaur astero izaten dugula hausnarketa erantzi bat azpimarran, eta gaurtik aurrera bingen zupiria, Diako zuzendaria ere bere hausnarketarekin batuko zaigula azpimarra gehiago honetara. Ustelkeriarik abiatu da bera, eta entzungo dezue ze puntutaraino iristeko. Bingen zupiria. Uste dut zaila dela gaur bezalako egun batean korrupzioaz hitz egin gabe paso egitea. Azkenaldi honetan, azkenaldi luze honetan, egunez egun etengabe jasotzen ari garen korrupzioaren inguruko albisteen inpaktua oso gogorra da. Oso gogorra eta gainera nik esango nuke arriskutsua ere badela. Gogorra da
irudi txar bat erakusten duelako eta batez ere politikagintzarekin zerikusia duen oro edo zer gauza zikinduta geratzen delako. Eta horrezegatik iruditzen zait baita ere arriskutsua, desprestigio hori kaltegarri izan daitekeelako. Lehenengo eta behin, nik uste dut nahiezkoa eta beharrezkoa izango litzatekeela kasu guzti hauek argitzea eta alden modurik gordinenean egia ezagutzeko bideak jartzea. Eta egia ezagutu ondoren, dagozkien edo tokatzen diren zigorrak ipintzea. Zigorrak gaizki egindako jokabideak argitu behar direlako, eta zigorrak baita ere argi geratu dadin, danak ez direla berdinak. Nik politika gustoko dut. Uste dut politika tresna egoki bat dela gizarte batean sortzen diren konfliktuak bideratzeko. Eta politika ikusten dut batez ere arau bilduma bat bezala, demokrazian, konportamentu etikoetan eta garbitasunean oinarritutako arau batzuk. Guzti honek zerpentsatu da eman dit datorren maiatzean izango diren udal hauteskundeak direla eta. Maiatzean, hainbat milaka euskaldunek beren buruak eskainiko dituzte edo aurkeztuko dituzte autonomia erkidegoan zinegotzi, alkate edo batzar nagusietako kide izateko. Eta Nafarroan zinegotzi, alkate edo foru parlamentuko kideak izateko. Politikara pausu emate hori oso erabaki zaila iruditzen zait. Politika edo politikagintza desprestigiatuta dagoelako. Pertsona horiek badakite, ez direla aberaztuko, askok kontrakoa pentsatu arren, eta pertsona horiek badakite konpromiso bat hartu beharko dutela jardun demokratiko bat eta garbi bat edukitzeko. Nik gaur neure iritzia pertsona horien alde eman nahi nuke. Pertsona horien konpromisoan eta jardun garbi eta demokratikoan baitago neurri handi batean sistema politikoa garbitzea eta galdu duen prestigio hori berreskuratzea. Miguel Zupiriaren iritzia izan da hori, azpimarratxo bat egingo diozue, segun nago. Oso ados nago, jakina, esan duenarekin, eta argi dago, guztiak ez direla berdinak, eta horregatik alderdi politikoek eurek izan beharko lukete beste inork, baino gehiago interesa, aparteko interesa, eta erakutsi demostratu ekintzekin interes hori, desprestigio hori arintzeko, gertatu den guztia, mingenek esan duen bezala, gordintasun osoz argitzeko. Orduan bai, argitu eta gero, ulertu eta eskertuko genuke beharkamen eskea. Nik esango nuke, paradoja da, inoiz baino beharrezkoagoak direla politikoak eta fondo eta posoa daukaten politikoak eta implikatu daitezela bereziki udaletxeko bizietan, arazoetariko bat izan daiteke desprestigioarena, eta beste bat izan daiteke ere, duela hainbat hilabete onartu den administrazio lokalaren legea, zeinek azken finean estatus gabe uzten dituen hainbat hautetsi bereziki udalerrietan lan egiten dutenak, ez bakarrik diru aldetik, baina baita rekonozimentu aldetik eta babes aldetik, ez? Eta iruditzen zait, hori demokrazia batentzat arriskutsua dela. Alegia, demokrazia kostu bat dauka. Onartu behar da, nahi badugu kalitatezko demokrazia bat eduki, horrek kostu bat suposatzen duela. Eta nahi baditugu politikara onenak erakarri, suposatzen da rekonozitu behar dela maila guztietan. Ez bakarri simbolikoki, baizik eta finantzieroki ere bai. Zeren bestela zegartatuko da, bazken finean politikara joango dira, gainontzeko tokietara joan nahi ez dutenak. Eta horrek ikusten ari gara, azken 30 urteetan, gainbehera bat klase politikoaren kalitatean. Hori ikusten da, hainbat udalerritan, duela 30 urte behiratzen zen udalerri bateko zerrenda, eta ikusten zen personalidadeak zirela, esparru ezberdinetakoak, enpresa mundukoak, elkarte mundukoak, kultura arlokoak, politika arlokoak, eta herrian bertan eta gizartean gauza bat errepresentatzen zutena. Gaur egun, hainbat herritan zerrenda municipalak behiratzen dilarik, ja ez dugu gehiago hori ikusten. Eta iruditzen zait, nahi badira kalitatezko hautetxeak eduki, onartu behar dela demokraziak kostu bat daukala zentzu honean. Marijo? Bai, esan dut zerrendak begiratuta horrela, ez da gauza arrazoi desente daude herri honetan zerrendak nola osatu diren zera ez ikusteko. Alderdi batzuetan zein besteetan. Eta gutxi gora bera danak muinean arrazoi berberaren bueltan daude ez.
zer gertatu den eta zerlako zerrendak osatu diren ikusteko, baina bai, Bingenek esaten zuenaren aritik, egia esan ausardia behar da gaur egunean hautetsi moduan aurkezteko bere burua, edo bentsat zerrendan sartzeko, gero aukeratu aterako zara edo ez, baina bentsat zerrendan sartzeko, ez? Urratsa esateko. Hori da, urratsa esateko, eta askoz ere gainera handiago iruditu zait gaina ausardia maila hori herrietan, ez? Dano dakigu azkenean herrietan mundu guztia ezagutzen dela, eta honeako zein txarrerako seinalatu egongo zara lau urte horietan bintzat, ez? Eskatzeko, edo kontuak eskatzeko, edo dena delakorako, ez? Eta bai egia esan eskertzekoa da, ausardia hori daukanari, eta gainera, zu diosunaren aritik, debalde baldin bada, meritua, ez, bikoitza da, ez? Lana bada, eta demora asko eskatzen du gainera, batez ere ondo egin nahi baldin bada, sartu behar zarelako hor, letra txikiena irakurtzen ere, eta askotan sortatzen da, topatzen zarela funtzionamentu batekin okerra egindana urteetan, dena delakoak ez duelako asmatu edo bereari bakarrik begiratu diolako, eta gero gainera lagunak galtzeko arriskua daukazu, ez, zuzentzen hasten zaren momentuan, ez? Bingenekin ados horretan. Minutu bat joan dan ostiraletik tirakari garen gai bati, berehala Kataluniara joateko, eta gero gaur badira hainbat kontu, bai Adrian eta Josebarekin aztertu nahi ditudanak, zuekin ere bai. Iparraldeko alderdi politikoetako ordezkariek sinatutako akordio edo sinatutako dokumentua zeri naiz, Laurak eman dion garrantzia, baina eman diezaio zuek iruditzen zaizuena, guzkizero horri hasita. Neri iruditzen zait, ikusten delarik nork izenpetu duen, eta batez ere zein den dokumentuaren edukia, iruditzen zait, izugarrizko meritua daukala azken finean dokumentu horrek. Zeren ikusten bada presoen inguruan onartu dela. Ez da onartzen bakarrik Euskal Herrira hurbildu behar direla, edota gaixorik dauden presoak askatu behar direla, edota 3. gradora iritsi direnak benefizio penitentziarioak eduki alizatea. Askoz ere haratago doa, hainbat elementutan presoi dagokionez, esaten dute azken finean, benefizio penitentziarioak jaso ezin ditzazketenek ere hoientzako adok dagoen dispositibo bat eta mekanismoa martxan jarri beharko litzatekeela askatzeko, hitz egiten du amnistiaren lege batera iritsi beharko litzatekeela. Gaur egun, ez da ezkerra abertzaleko sektore askok ere ez daukate olako diskursorik dirudite, amnistiaren erreindikazioa alde batera utzita daukatela. Esaten dute etak eta frantses gobernuak negoziatu behar dutela lehenengo isilpean eta ondoren modu publikoan, desarmearen inguruan, presoen inguruan, eta gero, gainera, lotzen dute lurralde kolektibitatea aldarrikapenarekin. Alegia, nik ez dut ikusten gaur egun, ez da PNV-en ere diskurso bat hain urruti doanik. Gaur egun. Eta ezkerra abertzaleko sektore batzutan ere, amnistiaren aldarrikapena ez da gehiago entzuten diskurso publikotan. Alegia, oso urruti doa dokumentu hori. Eta, konsideratzen badugu, izenpetu dutela UNP-ko ordezkariak, senatores zentristak, alderdi sozialisteko senatoreak, ekologistak, CFDT sindikatua da, lehendabiziko sindikatua, CST eta gero. Horrek suposatzen du izugarrizko impacto politikoa eduki beharko luketela. Orduan, Laura Garridok esaten dularik, hemen ez da ezer aldatu eta nahasteko borontate dago, ez, dokumento oso argia da, eta oso modu argian eta esplizituan esaten ditu gauzak. Nik faltan botatzen dutena da, antzeko akordio bat hemen, eta oso urruti ikusten du momentuz. Ikusten dudana da, 3 urte pasa direla, eta alor horretan, bakegintzan eta normalizazioan oso gutxi aurreratu dela. Eta horren ardura nagusia alderdi politikoen baitan dago. Gizartea pausok emateko prest dagolako eta pauso horiek ematen dituelako. Galdera da, zerk egiten du posible 2014an iparraldeko alderdi guztiek ezkerra abertzaletik UNP-raino horrelako akordio eta adostasun batera iristea. Bada, azken 20 urte hauetan martxan jarri den gobernantza berria. Horrek zesan nahi du, azken finean, azken 20 urteetan sortu direla erakundeak, garapen kontseilua, utetxien kontseilua, eta bertan batu direla eragile guztiak. Sindikatuak, alderdi politikoak, elkarteak, pertsonalitate kualifikatuak eta bar. Jakin izan dutela elkarrekin hitz egiten, elkar errespetatzen, elkarren zuten,
eta elkarrekin ez bakarrik azken finean entzuten bataren eta bestearen posizioa zein den, baizik eta konsensua bilatzen eta aurkitzen ere. 20 urte behar izan dira hortara iristeko. Baina iduritzen zait izugarrizko lekzioa dela. Eta maiz, hegoaldeko jendeak joera dauka iparraldearekiko lekzioak emateko, iduritzen zait hor hegoaldeko jendeak lekzio hori ikasi beharko lukela eta inspiratu beharko litzatekela iparraldean egindanaz. Zeren horretan oso eredugarria iduritzen zait. Marijo eta... Nik uste dut kasu honetan, zalantzarik gabe, ispilu egokia dela, ez? Aipatu onduzunari zer gutxi gehiago erantziko niokenik, baina bai behar bada egin duzun galderari erantzuten saiatu, ez da, zer falta den hemen, behar bada 20 urte. 20 urte hauetan, bestaldean egin den lan hori, beste era batera egin dena, akordioak bilatzeko, akordioetan behin eta berriro tematzeko, sukaldetik ez ateratzeko, nolaiteko pazientzia ukitzeko, horretan lantzeko, eta ikusten dugu emaitza kasu honetan izan daitekeela, maila askotan, ni behintzat aipatu duzunarengatik harritu, ni behintzat harritu nagoen zerbait. Zeren eta balitz espektro zabal horretatik alderdi batek proposatutakoa, baina adostasunera iristea horren muturrekoak diren, esplizitate osoz agertzen diren puntuetan, benetan mirari bat iruditzen zait, badakit ez dela, eta ezin dela mirari konsideratzea, ezin dela konsideratu miraria 20 urtez, diozun bezala urte askotan egin den lanaren emaitza, ez? Baina... Nik esango nuke denbora beharrezkoa da, baina ez da nahikoa. Alegia, akats bat izango litzateke uste badugu, Euskal Herrian, berez denborarekin gauza konponduko direla. Zeren, iparraldean eukide askoz ere jarrera voluntaristagoa. Alegia, nahi izan da pasa konfrontazio logika batetik lankidetza logika batera. Eta hortarako tresnak sortu dira, eta impulso politikoa egonda, eta borontate politikoa egonda. Akatsa izango litzateke uste izatea, utziko dugu urte pasatzen, eta berez akordioak etorriko di. Ez, horrek suposatzen du jarrera askoz ere proaktiboagoa, borontate politikoa eta tresnak martxan jarri behar dira hori ahalbidetu alizateko. Gaur ez nago oso fin salpenetan antza. Ez dut esaten 20 urte behar direnik baizik eta 20 urte horietan gertatu dena hemen gertatzea falta zaigula. Aipatu dituzun elementu guztiak, ez jakina. 20 urte barru berez, sagar ustel bat usten baldin baduzu 20 urte zozkailuan ateratzen duzunean, zarra eta ustela izaten jarraituko du. Zokatu dari. Gainera hemen egoera igual, badeiteke orain eta hemendik aurrera eta 20 urte igual gutxiago beharko ditugu. Baina gauden egoera da berria eta lanerako eta elkarlanerako, testu inguru egokiagoa gaudela orain dela urte batzu baino. Beraz, esan daiteke, gainera balin badauko abia puntu hori, ez? Iparraldean sortatu den akordio aberatxau, badaukago nundi jo. Kontua da, konfiantza zubi horrek eginen behar direla eta eman bata besteari konfiantza lanerako, elkarlanerako, hain justu, ez? 20 urte, igual, gutxiago, espero dezagun gutxiago beharrezatea. Adrian Zelaia, Kutxabank prozesua amaitu da, jarraitu dugu, gertutik kontu hau, zure iritzi ere ezagutzen dugu. Gipuzkoari begiratu diogu sarri, prozesu honetan guztian, Gipuzkoarekin bukatu da, Kutxarekin bukatu da. Bizkaira edo Arabara begiratu beharra genuen tarteka? Ez dakit oso ondo zer esan nahi duzun, baina behar bada, nolabait interpretatzeko... Esan dudan hori esan nahi dut. Bai, interpretatzeko Gipuzkoan gertatu dana, igual Bizkaiara eta Arabara begiratu behar dela, igual. Hau da, praktikan naiz eta Gipuzkoan hartu den erabakia ez izan hain zuzen Bizkaian eta Araban hartu den bardina, ez? Eraketa apur bat diferentea dalako, sortu den banku fundazioen eraketa apur bat diferentea dalako, baina, praktikan erabaki importantenak ez dira hartzen banku fundazioetan. Hartzen dira Kutxabanken, Kutxabank sozietatea anonimoan. Kutxabanken sozietatea anonimoan hartzen dira erabaki finanziero guztia, jardura finanziero bertan dagoelako, eta baita ere obra sozialaren kopurua definitzea bertan definitzen da. Praktikan banku fundazio bakoitzen hartuko diren erabakiak izango diren bakarrik lortzen den obra soziala banatzea, besterik ez. Orduan, besterik ez
Besterik ez. Erabaki importanteak hartu dira, gehiengoaz, bertan, beraz, gehiengo Gipuzkoan eraketa apur bat diferente bat izateak daukon ondorio bakarra hori da. Praktikan obra soziala modu baten edo beste baten. Eta horrek ez dauka garrantzirik, ez dauka interesik kontu honetan. Hombre, interesa ukiko luke, antzeko zer egin ezkero beste Bizkaian eta Araban. Interes dialektiko, igual badeko, ez da? Claro, zer gertatu da Gipuzkoan, planteatzeko alderdi bardinak, planteatzeko egitura bat Bizkaian eta Araban, eta beste bat Gipuzkoan. Orduan, argi dago hor zer dagoela. Zer ikusi dabe, ez dala ondo egin, edo behintzat irudia zaindu behar dala beste modu baten Gipuzkoan, baina, bueno, ikusiko dugu. Nik uste dut, naiz eta erabaki guzti horiek hartu, erabaki importantiak dire, jakina, baina aukera dagoz, hemendik aurrera ez dira atzera ezinak, ez? Orduan aukera dagoz gaian berbideratzeko, momentuz hilabete batzutan behintzat. Eta badakigu hortik aparte beste prozesu batzuk zabaltzen ari direla aldi berean. Bai, gaur adibidez Mario Fernández entzun dugu. Mario Fernándezek esan du, kaudimen handiko kutxa dela Kutxabank, baina tamaina txikikoa, eta nahita nahiezkoak ikusten dituela berak zenbait baldintza, datozen 3-5 urteetan gauzatu beharko liratekenak, da, kapitala zabaltzeko aukera ematea eta burtsara joatea. Bai, ez duena argitu da hori guztia zertarako nahi duen. Nolabait ere, kaudimen handia izateak esan nahi duena da, berezko baliabide asko dituzula, eta beraz, printzipioz ez zenuke kanpoko akziodun berri baten ekarpenik behar. Hori da, ahul dagoen banku batek duen premia. Monte de Paschi de Siena, Italiako bankua, klasifikazio hortan azken atera denak, horrek bai lehen bilatu beharko ditu bazkide berriak dirua ekar dezaten banku hortara. Kutxa guztiz kontrako egoeran dago, eta hala ere, Kutxabankeko buruek diote, haunditu edo kapital gehiago ekarri behar dela. Eta orduan galdera bistakoa da, kapital hori zertarako da. Pentsaliteke edapen baterako dela. Edapan hori norantz, zein helbururekin, hori da benetan bati datozkion galdera ikurak. Horrek esan du ez dela beldurrik euki behar, beste entitate batzutan egin dela, ez dela horretan zer galtzen. Bai, gai kurioso da, zein zuzen, oin bi aste, Xabier Iturbel, lehendakari ordea dana, Kutxabanken, justo kontrakoa esan zuen. Neurria ez dela importantia, eta kutxaren buruz, eta Kutxabanki buruz hitz egiten, haundia, txikia edo ertaina izan da, bere espazio ukiko dauela, eta orduan, argi dago, edo gai hori ez dela hausgartu barik dago, edo kontsentsu barik, eta irizti ezberdinak dago zana. Orduan, gai diferenteak ditugu mai gainean. Bata da, banku fundazioen osaketan, eta argi dago horretan, alderdien interesak oso importantik esan direla, nolabait boterea hor banatzeko modu baten edo bestean. Beste bada, akziodun berriak sartzea, ala ez sartzea. Horren inguruan, aldeko iritzi asko azaldu dire, baina oso arrazoi diferentekin, zuk esan duzu moduan, argi geratu barik zertarako. Eta zertarako horretan, noiz behinka, aipatu da batez be, Mario Fernándezek berak aipatu da banku handi baten konzeptua, baina beste batzuk ez dabe hori aipatu. Orduan, nahiko nahaztuta dago, benetan zer dagoen atzetik, zeintzuk diren helburuan eta zer egin nahi dan hemendik aurrera. Espainiako legeak agintzen duenaren arabera, eta legea betetzea horren beste azpimarratu denez, egia da, BBKak bere partaidetza murriztu beharko lukela. Reservak sortu. Edo reservak sortu, baina, printzipioz, 150 gorako kontrol posizio hori gutxitu egin beharko luke. Orduan, hori nola egin, da beste galdera bat. Nora joango den nolabait ere BBKak orain daukan 107 gehigarriari, eta legeak okorrezpanago uste dut 5 urteko epea finkatzen duela, gehienez 130 partaidetzara jaisteko. Beraz, Espainiako fundazio lege horrek, fundazio bankarioen lege horrek, bai du oso nabarmen egungo aurrezki kutxa fundazio horien kontrol maila jaisteko helburu argi eta garbi bat. Legeari zorrotz lerratzen bazaizkio, pentsatu beharko da, akziodun berriak beharko direla, besterik ez bada legearekin betetzeko. Gai hori ikusi beharko da, diru gehiago dakarten, edo obra soziala hornitzen duten diru horrekin. Nik uste dut, objektiboki interpretatu zaigoera,
Claro, orain banku fundazioa bihurtu dire, baina banku fundazioa figura oso arriskutsa da. Hain zuzen, zuk esan duzulako, ez da? Aurreikusten zita dagoelako, hainbat muga jartzea figura horreri parte hartzeko banku baten. Orduan, objektiboki logikoena izango litzake, bale. Orain, zure ustez bete dozu legea banku fundazioa bihurtzen, baina orain hasi behar zara ja pentsatzen banku fundazioaren ordez beste figura bate topatu behar duzula. Edo akzioak beste modu batez berregituratuz, edo zezinoen bidez, edo zu beste gauza bat bihurtuz. Ze bestela, arrisku horiek mai gainean eduko duzu. Oantxe mango izutitza eguzki, utzi dezu galdera bat egiten gauza batzuk aklaratze aldera. Estres frogak gainditu dituela ere Kutxabankek entzun dugu aste honetan, azken orduetan, zer dira estres froga horiek, zertarako egiten dira, nola egiten dira? Bueno, da, ariketa teoriko bat ikusteko banku bakoitzak galerak jasateko zein ahalmen duen. Hori da, kaudimena azken finean. Kutxabank oso ondo kokatu atera da froga horietan, horrek esan nahi du, orain arteko etxeko lanak ongi egin dituela, edo ez duela aparteko arriskurik, edo arrisku esageraturik bere balantzean nolabait gaur egun. Besterik da, orain daukan kaudimen gehigarri horrek, beste arrisku batzuk, beste edapen batzuk, edo beste politika batzuk egiteko aukera ematen diola. Hortan kokatu genezake, edo hor kokatu genezake Espainiako bankuak, beste behar batzuk ere badituela esaten dueneko une hori? Bueno, nik uste dut horrekin esan nahi den gutxi horrela komentatu duguna. Hau da, badagola jatorrizko asmo bat, banku fundazio horiek bankuetan duten partaietza murrizten joteko. Orain indarrean dauden neurriekin edo gerora begira etorriko denekin. Eguzki? Bai, estres frogak baloratzen zutena zen batez ere bankuek zerrenolako fondo propioak zeuzkaten. Eta hor, azken finean, Basilea 3ko akordioek ja eskatzen zieten entidade finantziero ezberdinei bereen fondo propioak igotzea. Orduan, fondo propioiek igo alizateko indutena da grifo eitxi, maila handi batean. Alegia, enpresei eta partikularrei dirua etzai iritsi, eta orduan, banku ezberdinak finantzatu dira, edota reskate finantzieroa egon delako, Espainiaren kasua izan da, eta bankiak adibidez, 22 bilioi euro jaso ditu erreskate horren bidez, edota bestela, Banku Zentral Europearraren finantzamentua jaso ahal izan dute, eta orduan indutena bereen fondo propioak eta egoera propio hobetu. Zer gertatu da? Horrek kostu bat eduki duela. Zen azken finean, Kutxabanken misioa da, ez alde batetik obra soziala, baina beste aldetik ere, ekonomia erreala diruztatzea. Eta horrek ikusten da, funtzio hori ez duela bete. Orduan, galdera da, orain ja estres frogak pasa diren enean, eta Kutxabankek ja demostratu duen enean solventea dela, ea orain grifoa irikiko duen. Hori izango da, lehen biziko galdera. Baina beste galdera da, ea eskaerarik egongo den. Zeren subasta egon zelarik, Banku Zentralak subasta egin zuelarik, ikusi izena zen, Europako banku askok ez ziotela Europako Banku Zentralari diru hartu zergatik. Zeren ez zaukatelako eskaerarik. Alegia, bai partikularrak eta bai enpresak ja, bankuei ez diete dirurik eskatzen. Inzertidumbreak handiegiak direlako etorkizunari begira. Orduan, bankuek daukaten arazo nagusietariko bat hori izango da. Alegia, dirua uzteko posibilitatea bai. Baina inork ez die agian hainbeste prestamorik eskatuko, inzertidumbre gehiegi dagolako eta hazkunde ekonomikoa ez delako nahiko handia eta indartsua azken finean, geroan proiektatu alizateko eta proiektuak eta inbertsio, epe ertaineko inbertsioak egin alizateko. Bai, beste zerbait erantzi nahi? Bai, bina bardura edo esango nuke. Bankuen balantzeako hobetzeko egin den gauzetako bat izan da mailegu ustelak ateratzea. Ez dezaten bankuaren jarduna bera baldintzatu, naiz eta akaso eperen batean galerak eragingo dituzten. Eta ez da horren beste maileguaren iturria itxi dela, askotan esaten den bezala, baizik eta zeure mailegu zaharren artean kilikolo dauden asko dituzun heinean, hori orekatzeko nolabait, arrisku gutxieneko mailegutara jo behar duzula, orokorrean sektore publikoari maileguak ematea, eta oso jende fidagarriari nolabait, lehendik diru asko daukan hainbat jenderi. Zergatik, etxean kilikolo dituzun mailegu horiek eragin ditzaketen galerak nolabait, ordaindiko dizun jendearen diruarekin orekatu behar direlako. Azken finean, Europako Banku Zentralak dirua ematen dizunean, mailegua emateko aukera ematen dizu, baina horrek ez ditu zure berezko baliabideak haunditzen. Berezko baliabideak dira, bankuarenak, berarenak diren diruak. Zergatik, maileguak ematen diren heinean, mailegu horien zati bat,
direlako bezeroen funtsak ez, baizik eta bankuarenak. Eta banku zentralak egiten dizuna da momentuko likidezia eman. Bueno, likidezia horiek oso importanteak ziren, zeren 1.000 milioiko diru eman zitzaielarik bankuei, saldu zitzaien oso tasa txikitan. Gaur egun ari gara egiten 0,05etaz. Eta gero hori fondo interbankarioan adibidez saldu egiten dutelarik, 3an, 4an izan daiteke, orduan bankuek diru irabazten dute. Eta modu bat da azkenean, bereien fondo propioak ere handitu alizateko. Orduan, bat nator zurekin esaten duzularik, greifoa etzela erabat itxi, baina ikusten delarik volumena zenbat diru ematen zen prestamo mota ezberdinetan, bai enpresei, bai instituzioei, bai partikularrei, 2007 eta 2008 eta gaur egun ze volumen ematen den, gainbehera izugarria da. Azken kontu bat, zerbait erantzina duzu? Bueno, importantea dela hori Kutxabanken datua ondo interpretatzeko, kaja laboral ezala agertzen zerrendan. Hau da, auditatu edo aztertu diren bankuen artean kaja laboral esan kontutan agertzen. Ze historikoki egin diren azterketetan kaja laboral Kutxabank bezain ondo agertzen zen edo hobe. Eta hori oso importantea dela interpretatzeko zergatiak. Hau da, alde batetik dago gestio historiko bat, eta bestetik lurraldea. Zure lurraldearen ezaugarri objektiboak, gaitasun produktiboa, aurrezteko gaitasuna eta zorpetze mailan. Orduan, hori kontutan hartu behar da, ondo interpretatzeko datu horiek eta bebai hausnarketa bat egiteko hemendik aurrera zer egin gure. Joango gara, hausnarketak egiten. Azkeneko kontu batzuekin, Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuak aurkeztu dituzte gaur, baino 423 milioi gehiago, hola lehenengo kolpe batean eta oraindik ere xean ezagutu gabe eta zenbaki handi potolo horrekin bakarrik jokatzen degularik, ze esango zenukete? Bueno, diru bilketa handitu denean, espero izateko zen hazkunde hori, baina dakigunarekin ez gara gai balorazio bat egiteko eta berez aurrekontuek beti daukate, xehetasunetara jeitsi behar handia, ez da, benetan ulertzeko zer gertatzen ari den. Bai ikusi dut eta atentzio horrek eman dit, naiz eta zurrunbiloaren erdian sartzea izango den, diru sarrerak bermatzeko errentaren aurrekontua 21 handitu dela. Gaur egun oso gauza gutxi handitzen dira 21, eta ez dakit horren azpian ze arrazoi izango diren. Edo jasotzaile gehiago daudela, edo laguntza jasotzen dutenek diru kopuru handiagoa jasotzen dutela, ez? Baina, kontuz begiratzeko gaietako bat izan liteke. Bai, nire atentzio ditu da, berriz be, garapen ekonomikorako partida ez dala handitzen. 0,4 edo hortik inguru. Eta, oin urte bete edo, gobernu berriarekin, komentatu zanean, izan zen, momentuz, estrategia dela, presupuestan atletik, orkantura atletik, oso justo gabiltz, momentuz, estrategia defensiba baten kokatu behar garela, eta apur bat libreago gazanean, horretan inbertituko dugu, baina ikusten dugu, ez dago la sensibilidaderik. Ez dago sensibilidaderik, eta azkenean horrekin dako jokoa epertaina. Titular bat eskatuko dizuet, amaitu beharrean gaudeta, baina Kataluniari astero jartzen diogun begia ezkentzeko, titular bat eskatuko dizuet, azkeneko kontuei helduta, Kataluniari buruz, gero eta gertuago dago azaroaren 9. hori, Espainiako gobernuak, bere abokatuak bidali ditu, Laurak esan du legezkoa ez den gauza bat indargabetzeko, ikusi beharko dugu baden edo ez den, ez dutelako hori argitu. Bukatzeko ere, gogoarekin gelditu naiz, hasieran esandako hori berriro ere azpimarra jartzeko, beste kontuetako bat oso deigarria egin zaidana izan dalako hain zuzen ere, aipatu galdetu diozunean zer egin daiteken, eta esan duela zubiak berreraiki egin behar direla. Eta erakutsi du zertarako nola egin daiteken hori, hau da, Maseko onardezan, konfundituta egon dela hasieratik beretik. Oso kontzeptu desberdinak ditugu alderdi popularrak eta neuk negoziaketa eta zubi kontzeptuari buruz dudari gabe. Bai, dirudi historia errepikatzen ari dela, ez? Eta Espainiako gobernuak bere legitea jartzerako orduan bi argudio erabili ditu, alde batetik konstituzioa ez errespetatu izana, eta beste aldetik katalandarren eskubideak bermatzeko beharra. Eta hori batez ere lotuta dago zerrenden osaketari dagokionez, ez? Argi dagona da, Espainiako gobernuak erabakitzen badu bururaino joatea, inpugnatzea eta bertan bera utzi nahi izatea, hor masi oso zaila izango zaio atzera egitea. Lehen kasu batean erdi atzera egin zuen eta batasuna kolokan jarri zuen eta orduan izugarrizko esfortzuak egin behar izan zituzten
itxurazko batasun bat berrereiki ahal izateko, hor oso zaila izango da, baina galdera da berriz ere inpugnatzen badaz, azken binean hobe izango zen jatorrizko galdeketa egitea, bururaino ere ematea, eta konfrontazioa sortzen da, eta gero ja nahi izan ezkero hauteskunde publizitarioak antolatzea ala ez. Baina iruditzen zait, Espainiako gobernuak daukan joera, eta lehen Laura Garridok esan du, bai, hitz egin daiteke, kontua ja ez gaude hitz egiteko garaian, gaude negoziatzeko garaian, akordio batzutara iristeko orduan, eta ikusi da, Espainiako gobernuak usteltzen utzi duela egoera, bere posizionamentua oso modu intransigentea mantendu duela, eta negoziaketari ez diola inongo biderik ireki. Hitz egitea bai, baina hitz egitea momentu batean, hitz egiteak bere muga dauzka, eta negoziaketa fase batera pasatu behar da. Negoziaketa hori posible da erabakitzeko eskubidea mai gainean jarri gabe, Maria Jodeo Garcias, momentu honetan? Gauza daudenetan bentzatez, eta frustrazio gainea eragin gu, en todo caso, Rajoyk berak eta bere gobernuak hartu duen jarrerarekin. Katalanek gehiengoak bentzat oso garbi dauka zer egin nahi duten gutxienez bozkatu ahal izatea. Eta hori egingo dute 9an, eta segurutik 9 orduko jakingo dugu hauteskundeak ere noiz izango diren, Katalunian. Hori eskatu zioten hainbat alderdikin basi, eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Pilar Caltzada, eskerrik asko hemen izateagatik, Eguzki Urteaga, beste horren beste mila eskerta laizter arte, Maria Jodeo Garcias, mila esker hemen izateagatik, Adrian Zelaia eta Joseba Barandieran eskerrik asko, plazerra izan da, aste honetan ere zuekin egotea. Jaun Andreok, mila esker izan diguzuen arretagatik, datorren astean azpimarra gehiago, baina bihar arratsaldeko 5:04 gertatzen den guztia azpimarratzeko prest izango gaituzue, eta egun bezala zuen zen izango gara.